Kontua da, Arrasteko udalak ikusten dauela, azkenean paradigma aldaketa baten aurrean gazela, eta eraldaketa bat badatorrela, eta beharrezkoak diezela pausoak emuten, eta pauso horrek emuteko udala izan behar dela, hortan bidelagun eta nolabait errestu egin behar dagoela. Orduan, proiektu honek nahi dauena da hurbildu energia berriztagarriak, kontsumitzaileetara, etxeetara, norbanakoetara eta batez ere bizilagun komunitateetara. Eta hor daukagu benetan erronka. Gu Arrasteko udal bezala, proiektu europear baten parte gara, beste Europako sozioekin batera, eta erronka da esandakoa, energia berriztagarri horrek gerturatzea batez ere komunitate horietara. Orduan guk, esrek honen baitxan badaukagu proiektu berezi bat, deitzen dena fotovoltaikoak etxean, eta honekin egin nahi duguna da errestu komunitate baten aukera izatia, teilatuan plaka solarren bitartez energia berriztagarriak ipini, eta nolabait, kooperatiba eredu hori baliatuz, komunitate horrek egitea inbertzioa, eta gero energia hori komunitate bizilagun horretara pasatzea. Eta etxe bizitza bakoitzak eukitzea aukera, bere etxean energia berriztagarri hori eukitzea. Gaur egun horrelako proiektuak badaz, baina batez ere, txaletetan edo baserrizetan edo baina orain diokan nahiko berde dago gu bezala, hirian edo herri handi baten bizi garen dorriak dauzkan edo bizilagun asko dazken eraikinean hori nola egin. Orduan proiektu honek abiapuntu hori dauka eta gure asmoa litzateke proiektuaren azken fasea izango litzake nolabait proiektu piloto bat egin eta hori nolabait gauzatu. Modu esperimental batian eta etxebizitza komunitate batian esandakoa, plakak ipini teilatuan eta gero energia hori nola banatu bizilagunen artean eta sobratzen den energia hori ere nolabait beste batzuei saldu edo beste batzuei zela eraman. Horretarako, jurisprudentziaren aldeetik eta gai asko lotu beharrekoak die eta proiektuak dan hartuko dau kontutan. Bukaerako pilotori, baina baita ere nola egin behar da ibilbide guzti hori. Lau urtetako proiektu bada, eta piloto fasea izango litzateke azkeneko urtzea. Lehenengo 3 urteak dira preparazioa. Lehenengo urtea pasatu gendun, eta momentu honetan bai HN-arekin eta baita epitermikekin ere hori jorratzen ari gara, Goien Erren laguntzarekin, eta esan bezala ere Goiena 2030 plataformaren barruan gauz, eta argi ikusten dugu horrelako proiektu bat abian jartzeko ezinbestekoa dela eragileen laguntza, eta jakintza daukien hoien laguntza, eta azkenen hor eragile ezberdinez osaturiko lantalde bat daukau hori aurrera eramaten.